Bere isiltasunaren aurrean begiak zabale-zabal ireki, ahoa esku batez estali eta bestean astindu du airean umeek bezala. Ahora, ¿cómo se las gasta? Esateko. Irribarrea ondoren, ez broma. Berak ere ez lezake irribarre besterik egin. Buruadoi batez azaldu ahal izateko neurrian ireki du atea idazleak. Viene Maurin, iragarri du, esateko modukoak, ordua da. Entzun balu bezala egin dio abaituari belarrira, automatikoki altxatu da sofatik. A que parece que ha dicho que viene la supervisora. Linek irriz eta berak eskertu egin dio. Alde egin nahi du. Zutik dago, beraz, zer esan ez dakiela atzera ere idazleak despegitzeko nahiko denbora eman dielakoan atea zabaldu duenean. Oraingoan, sartu egin da. Behe gainean mailaren oinean zeuden liburu batzuk jaso eta bibliotekaren apal batean utzi ditu. Kepak bordelen aterazien argazkia betiko lekuan dagoela egiaztatu da baituak. Eta sofara hurbilduz Linek bizkarrean duen burukoa kendu, harrotu eta jarri egin dio berriz. Zangoak ongi bildu dizkio pasminezko salaz. Gelaren itzulia egin du berriz dena bere lekuan dagoela egiaztatzen duenak bezala. Eta erretiratu egin da ostera izilborrean. Izilik daude. Bera gelardean zutik eta neska sofa gainean etzanda, luze. Luze egin zaio abaituari behintzat. Azkenean, Lin izan da berriro hitz egin duen.